Ituna adostu berri dute RC eta Junts alderdiek. Arratsaldeon guztioi, 9 egun baino ez dira falta Generalitateko presidente berria aukeratzeko eta hauteskundeak errepikatzea saiesteko. Aste askotako negoziazioen ondotik, baina RCek eta Juntsek aurre akordioa lortu berri dute elkarrekin gobernua osatzeko. Leire Regadas. Emaitza izan dute azken egunetako presioek, Per Aragones inbestitzeko, koalizioan gobernatzeko eta hauteskundeak errepikatzea saiesteko konpromesua hartu dute Ezkerrak eta Juntsek. Hauteskunde berriek arriskuan jarriko lukete independentziaren aldeko botoen 52% eta ANZ-ko hartarazpena egin zuen atzo akordiorik lortu ezean. L'Assemblea no hi serà més al vostre costat. Gobernua osatzeko epe muga baino 10 egun eskaz lehenago arrakasta izan du subirotasuna batzeko kupen azken saiakerak. Agenda independentistak gobernu berriarekin jarraituko du. Izan ere, gobernu egitura adosteaz gain estrategia independentista bateratua ere erdietzi dute. Hasieratik akordiorako eragozpen nagusia izan da independentzia lortzeko estrategia eta Carles Puigdemont buru duen Consell per la República. Bi alderdiek barkamena eskatu dute akordioaren itxiera luzatzeagatik eta kupekin lan egiteko eta Kataluniako herritarren konfiantza berreraikitzeko konpromesua hartu dute. Juntseko oinarriak aurre akordioari oniritzia eman ondoren eta kupek baiezkoa eman ondoren, Per Aragones Kataluniako presidente aukeratua izango da. Bestaldetik, pentsiodunek protesta egin dute beste astelehen batez, Gipuzkoan, gaurkoan gainera, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarrako gobernuetako talde politikoei haien aldarriak biltzen dituen dokumentua aurkeztu diete Aiara de Urreta. Pentsiodunen mugimenduko borrokak aurrera jarraitzen du eta horregatik maiatzaren 29an manifestazioa egingo dute. Izan ere, duela 3 urtetik astelehenero elkarretaratzeak antolatzen dituzte, baina horrez gain, pentsiodunen mugimenduak bere aldarrikapenak helarazi dizkie Eusko Legebiltzarreko talde politikoei. Hau da, osasun neurrien eta hartu beharreko mendekotasunaren inguruko aldarrikapenak biltzen dituen dokumentua. Alde batetik planteatzen diegu. Bueno, zuek ardura politikoa daukazue, Madrilen defendatzeko pentsioen kontua. Eta beste aldetik, zuek ere badaukazue kompetentzia batzuk, gauzak hobetzeko gai batzuen inguruan. Eta hasteko, aukera osoa duzue, osatzeko gutxienezko pentsioak 1.080 eurora. Gainera, maiatzaren 29ko manifestazioaren harira hurrengo astean hainbat ekintza antolatuko dituzte. Gauzak horrela, herritarrek pentsiodunen aldarrien inguruan duten iritzia ezagutu nahi izan dugu. Bai, nire amona ja hil zela, eske kobratzen zituen 350 euro. Eta horrekin ezin da bizi. Oso bizitza ezer gabe bizi ziren. Noski, azken finean da denok izan dugun eskubidea, jende asko borrokatu du horrengatik eta hori ezin dugu galdu. Are gutxiago orain hemendik aurrera etorriko zaigunarekin. Bai, ni atxikitzen naiz, baina esan behar dut, ez naizela oso aktiboa, autokritika eginda, eta, nik uste dut oso garrantzitsua dela eta gazteok ez dugula, daude lan handia egiten, daukate atzeko mezu oso garrantzitsu bat, eta gazteontzako ere oso garrantzitsua dena gure etorkizunerako, baina gaude, nire ikuspuntutik, gaude bakarrik ikusten mugimendu horretan dauden pertsonei. Nik uste dut herritarrek ez dugulaia kontzientziarik ezertarako. Zoritzarrez askok ez. Eta gainera ez dira konturatzen beraientzat ere direla. Azken finean gaur egun borrokatzen dutenek ez dute borrokatzen bakarrik beraiengatik, baita ere. Baina baita ez ere hurrengo belaunaldiengatik eta nik uste dut arazo badagoela eta da jendea galdu duela klasearen zentzua. Nik uste dut ezetz, nik uste dut jendeak badakiela, baina kontziente ez garela. Ematen ari diren adibidea oso ona da eta guztiok horrela egingo bagenu, igual asko hobeto joango zen bizitza.
Alde batetik pizka zaila, baina itxaropentsu. Nik uste dut azkenean jendea horretaz konturatuko da, batez ere olako egoretan. Hombre, nik uste dut balio izango duela eta jarraituko duela, baina egia da bai, bankuak sartu dira, nahi dute privatizatu. Eta gaurkoan, Mitxel Lakuntza izan dugu, gurean gaur magazinean pasaden ostegunean lan heriotza bat gertatu zen Euskal Herrian 22. hain zuzen, eta bestetik ostiralean Jaurlaritzak iragarri zuen, jadanik bukatutzat ematen zituela, Zaldibarko Luiziaren ondorio hildako Beltranen gorpuzkiak aurkitzea. Pasadena, diote 15 hilabete hauetan oso agerian geratu da. Ze puntutaraino hemen ereduan, egun martxan jartzen dien eredu hortan, azpikontratazioaren eredu hortan dauden gabeziak. Ez hau azkenean azpikontratatutako zerbitzu publiko bat izan da, ez? Eta gure ustez hasiera batetik Jaurlaritzaren pean egon beharko luke modu zuzenean, ez? Guk bagenekien, hasi ginenean, eta ikerketak hasi zirenean, eta lehendabiziko testigantza jaso genituenean, asaldatuta ginen, ikusita ze puntutaraino nola sartzen diren kamioiak, ze nolako baliabideekin egiten zen, eta ze nolako inspekzio gutxi zegoen. Eta hori ere, beste obra erraldoitan ere herri honetan pasatzen da, abiadura handiko trenarekin, edo adibidez Donostiko metroaren obretan, eta gure ustez, gauza batzuk inspekzio zuzena izan behar dute, baliabideek kontrolatuta, eta batez ere kontrol publiko bat hemen egon ez dena. COVID-19 helduta Ipar Euskal Herriko hainbat sektore berriz irekiko dituzte gaurtik aurrera urriaz geroztik, ostatu eta jatetxeak itxita daude, baina Frantziar gobernuak iragarri berri duenez, ostatu eta jatetxeek terrazak ireki ahalko dituzte maiatzaren 19an. Gaia izpide, besteak beste, Florian Boufat, Baionako Carlos Trape ostatuko kudeatzailarekin izan da gazeta.eus. Duela 6 hilabete itxiak iragu. Ez dugu ezer egin, komplikatua zen alde horretan egiteko eramatekoa. Egin genuen, jaz egin genuen, esperientzia hasi genuen, eta hilabete hauetan ez dugu egin. Baitugu bi terraza guai, kanpoko aldean badugu terraza handi bat. Berriz egin dute Marengo Karrika aintzinean, berazukaren dugu ere terraza txiki bat aintzinean. Eta 6etan itxiko dugu, orain, espero dut, ez dugula berriz hor izango gu lehenak izteko eta gure sektorea pixkat errespetu gehiagoarekin izango dela ikusiko, espero dut. Nafarroan ere ostalaritza establezimenduek astelehen honetan ireki ahal izango dituzte barrualdeak 30% edukierarekin edo mugarik gabe, baldin eta maien arteko distantziak errespetatzen badira eta lokalaren barruan CO2 neurgailu bat baldin badute. Neurriak malgutzeko lehen fase honetan, ostalaritza eta jatetxeetako barnealdeak gaueko 10 arte ireki ahal izango dira, eta bezeroen datuak hartu beharko dituzte afari eta bazkari zerbitzuetan agerraldirik gertatuz gero trazabilitatea bermatzeko. Nafarrako kutsatu berrien azken datuekin berriz Jon Portela Iruñatik. Kaixo guztioi, Nafarroak atzoko egunean 100 positibotetik bera itxi zuen pasaden aste osoa. Izan ere, atzoko egunean zehar egindako proben arabera eta behin-behineko datuen arabera, 59 kasu positibo berriz zenbatu ziren igande osoan zehar. Datu oso ona, baita ere, eta honekin lotuta positibotasun tasa 4,5an kokatzen dugu. Positiboek behera egin dute berriz ere Nafarroan. Egindako 1310 PCR eta antigeno proben arabera 59 kasu antzeman ziren igandean. Larun batean baino, 7 kasu gutxiago zenbatu ziren atzoko egunean. Behin-behineko datu hauek kontutan hartuta, positibotasun tasa une honetan 4,5an kokatzen da. Asteko datuak aztertuta positibo kopurua 124 jaitsi da Nafarroan. Ospitaleen presioari buruz, 106 pertsona COVID-19 dela eta ospitaleratuta daude. Horietatik 21 pertsona ziun daude ingresatuta. Udalerrien inguruan atzo igandean Iruñeko Arrotxapea auzoan eta Tutera ekialdean 6 kasu jaso ziren. Koreia eta Peraltan aldiz 5 kasu zenbatu ziren eta Sarrigurrenen eta Burlatan 4 kasu.
Euskal Autonomia Erkidegoan berriz Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erresidentzietako egoiliarrak egunero ateralko dira kalera, paseatzera, gaurtik aurrera eta astean bi senideren 3 bisita jasotzeko aukera ere izango dute. Horrez gain alarma egoera altxatu ondorengo asteburua igarota datozen 3 asteak erabakigarriak izango direla azpimarratu du Osasun Sailburuak. Lakuako txertogunean izan da Bart Gotzone sagardui eta Osakidetzako langilei elkartasuna adierazi die. Badakigu guztiotakigu txertaketa dela daukagun tresnarik eta onena txertoa ematea dala modurik eta onena gure jente guztia babestu ahal izateko COVID-19 aurka. Eta hori baita zenbakietan ikusten da, atzokoan 281 positibo izan ziren, 6.000 frogatik gora egin genituan. Horrek esan nahi du, emaitzak hobetzen doazela kasu honetan, eunekoetan, 4,5 batean ipintzen gara positibitasunean. Ez geneukan horrelako emaitzarik pasadan martxoan 21-etik. Beraz, aurrera goaz. Horrek ez du esan nahi, ondo gaudenik. Gauztak horrela Euskal Herrian 335 COVID kasu atzeman dira, azken 24 orduetan 7.492 test eginda, beraz gobernuek emandako azken datuen arabera, 4,4%koa da intzidentzia tasa. Eta gaiza aldatuta, Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxe eredua lantzeari ekin dio. Beatriz Artolazabal, Justizia Sailburuak gaur goizean iragarri du presoen enpleguaz arduratuko den aukerak elkarte publikoa martxan jarriko dutela. Eusko Jaurlaritzak 2022ko urtarrilaren batean jarriko du martxan aukerak, presoei zuzendutako birgizarteratze agentzia bat. Bergizarteratzea eta laneratzea errazteko beharrezko diren zerbitzuak eta baliabideak eskainiko dizkie Beatriz Artolazabal Berdintasun Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak iragarri duenez. Artolazabalek azaldu du dagoeneko transferitua den espetxe kudeaketarekin eta urriaren batetik aurrera gauzatuko denarekin gai garrantzitsu batzuei heltzeko aukera zabaldu dela. Birgizarteratze horretatik eta justizia lehen eratzeietik igaro behar direnak. Horretarako espetxeetan lan egiten duten pertsonek eta askatasunik gabe daudenek helburuak lortzeko tresnak izan behar dutela gaineratu du. Horren harira presoek ibilbide hori egin ahal izateko eta berriz ere gizartean integratzeko tresna batzuk eskura izateko aukera izango dutela azpimarratu du. Artolazabalen arabera bere eredua Espainiar Estatuko beste espetxeetatik desberdina da, izan ere 3. sektorearekiko lankidetza finkatuta dago eta espetxeetan lan egiteko moduaren barruan dagoen eredua da, Espainiar Estatuak berak hala aitortzen duena. Horiela eta azaldu du bere sailak martxan jarriko duela birsozializazio agentzia bat, hemendik urte amaierara arte, eta hainbat delituren ondorioz epaileek ezarritako neurriak bete ondoren prestakuntza eta gizarteratzeko aukerak eskaintzez arduratuko da. Jaime Tapia Jaurlaritzako espetxeetako aholkularia estrategia prestatzen ari da. Artolazabalek berrerortza saihesteko eta pertsonei aukerak emateko helburu azpimarratu du eta horrek erdiaskatasuneko neurriak bultzatzea ekarriko du. Bide batez Euskal Autonomia Erkidegoak une honetan ez dituen baliabideak martxan jartzea ekarriko du. Esaterako gizarteratze zentro bat Zubietako kartzela berriak aurreikusten duena. Berdintasun Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak azpimarratu du baliabide pertsonalak eta ekonomikoak beharko direla eredua martxan jartzeko. Europako makroetxalderik handiena Euskal Herrian dago. Kaparrosone epaitegien erabakiak lagunduta 7.200 esne behi izango ditu 2023-rako. Behitegiak eta ari lotutako biometanizazio planetaren hondakinen kudeaketak baina alarma piztu dute Nafarroan Jon Portela. Kaparroso Nafarroa hegoaldeko herriaren ondoan Europa mailako behitegirik handiena aurkitzen da. 59 hektariako eremu batean 5 nabeta manduta daude 5.200 behi inguru. Egunean 3 aldiz esnea jaisten diete, 375 egunez. Nafarroako 5 esne behitik bat Kaparroson dago. Valle de Odieta enpresa jabea da eta 2023 urterako 7.200 behi izateko proiektua iragarri du. Animalien egora larriaz gain, Martzilla eta Lesbeseko herritarrek proiektuak ingurumenean dakarren eraginaz kezkatuta daude. Biometanizazio planta bat dago, behitegitik gertu, biogasa bidez elektrizitatea ekoizten duena. Prozesu honek digestato likido zein solido hondakinak sortzen ditu.
Hondakin horien trataera gaizki egiten ari direla salatu izan da behin baino gehiagotan. Greenpeace eta Martziako udalak plantatik gertuko urmael batean aztertutako nitrato maila neurtu ondoren, 81,7 miligramo litroko jaso duten, behar baino 4 aldiz gehiago da. 2014ko datuen arabera, 80 enpresek euren hondakin organikoak Kaparrosoko plantara bidali zituzten. Nafarroa, Errioxa, Aragoi, Madril edota Asturiaseko enpresak ageri dira multzo horren barnean. Nafarroako gobernuak 19 zigor espediente ireki dizkio Valle de Odieta enpresari. Zigor espediente gehienek ingurumen baldintzak ez betetzea egotzi diote. 7.200 behi izateko eskaera egin zuen enpresak, baina Nafarroako gobernuak atzera bota zion. Hala eta guztiz ere, Nafarroako auzitegi nagusiak 2 aldiz arrazoia eman dio Valle de Odieta enpresari. Gobernuak iragarri du hondakinak kudeatzeko baldintzak zorrotzagoak izango diren baimen bat prestatzen ari dela. Izan ere aspaldi danik kezkabizia dute behitegiak kaltelarria egiten ari ote zaion ingurumenari, batik bat Aragoi ibaiko arro aberatsari eta haren akuiferoei Hamaikako lantaldeak kezka hau izpide kale galdeketa egin du Iruñean. Pretentzun duzu Kaparrosoko behitegiari inguruan? Ez dut inoiz entzun dauz. Orain momentu honetan Europako behitegi handiena da. 5.200 behi dauzka eta 2023-rako 7.200-era igone ditu. Zer ditzen zaizu proiektu? Ziur daudela egoera bat larri batean, ziur ez dituztela baliabiderik ondo egoteko. Para la economía igual navarra pues podría venir bien, pero igual para la explotación animal pues un poco pues mal, ¿no? Gehiegi eta izugarria izaten da olako gauzak, ez? Izaten dira olako gauzak. Pero yo creo que tiene que contaminar mucho, que no puede ser muy... Y luego no sé también los animales cómo estarán y cómo funcionará aquello, pero no lo veo muy bien, ¿no? Momentu honetan behiak jaiotzetik hil arte iglo moduko baten daude eta egunero 3 aldiz esnea ateratzen diete. Zer iruditzen zaizkizu kondizio hauek? Hainbeste behi eta hola izango diria beti, olioa bezala, nena sartu da kolpaturik eta... Ya no es competencia nuestra, ¿no? Eso ya el gobierno pues tendrá que tomar decisiones y en cuanto a la explotación animal. Es un poco desgracia para los animales y para nosotros un poco también, ¿no? Un poco tratar así el trato animal. Orain momentu honetan ere parean biogasa egiten duen zentral bat dago eta bertara bideratzen dituzte hondakinak biogasa egiteko. Baina hala ere, kasuak egon dira non salatu egin dute hondakinak ibaire itzen dituztela. Azkenean egite dute denetarik, diru ateratzeko eta berdin zaie nora botatzen dituzten zaborrak edo nora dituzten behiak. Horrelako fabrikak edo horrelako gauzak ez lirateke egon beharko ez Nafarroan, ez inon. Aroztegiko egitasmo urbanistikoa gelditzeko eskatu dute asteburu honetan. Baztanen milaka lagunek parte hartu dute larunbat honetan Aroztak mugimenduak antolatu duen manifestazioan. Aroztegiko egitasmo urbanistikoa gelditza aldarrikatu dute Baztanen bildu diren herritarrek. Aroztegia makroproiektuak 350 biztanle inguru dituen Lekarozko herrian hotela, golf zelaia eta 225 luxuzko etxe bizitza egitea planteatzen duela gogoratu dute herritarrek. Baztango etxeen 36% etxe hutsak edo bigarren etxe bizitzak direnean. Politikan aldiz Euskal Herria Bilduren koalizio izaera berreskuratu nahi dutela adierazi dute Eusko Alkartasuneko kritikoek. Horretarako alderdiaren barneko biltzar bat egitea proposatu dute, alderdia hausteko gogorik gabe behintzat. Kritikoen esanetan gainera koalizioak bloke zabal aurrerakoi eta abertzalea izan beharko luke. Eusko Alkartasuna Euskal Herria Bilduren esanetara jarri dela uste dute gainera eta egoerari buelta emateko asmoz eskatu dute biltzarra egitea. Ideologia ezberdinetako alderdien arteko koalizio gisa bultzatu genuena, praktikan alderdi bakarra bilakatzen ari da. Ez dute afiliazioa kontuan izan. EAren zuzendaritzak berak ahalbidetu du EA pixkanaka alde batera geratzea.
10 urte bete ditu maiatzaren 15ko mugimenduak eta horixe izpideen Agua Alba psikologoa izan dugu magazinean, aldugu alderdiko Euskadiko idazkari nagusia izan zen bera. Gainera testuinguru bertsuan bildu alderdia legeztatu zen, hala, bi mugimenduen loraldi eztaritu da gurean. Nahiko paraleloak izan ziren fenomeno horiek biak. Egia da, gauza asko partekatu egiten zituztela, ez? Aldak nahi hori, baita bilduren kasuan, adibidez, eskakizun sozial horiek ere bazeudela, amankomunean zituztela maiatzaren 15ko mugimenduarekin, baina paraleloki gertatu ziren, zen lotura handirik egon, eta hori plazetan askotan ikusten zen, ez? Arrakalantzeko bat sortu zala, mugimenduan aritzen zirenen eta ezker abertzalean aritzen zirenen artean. Eta nahiko deigarria da, bereziki, hori, esan dudan bezala, gai asko amankomunean zituztelako, bereziki hori eskakizun sozialak, baina maiatzak 15 mugimenduak ez zituen jorratu, bestelako gai batzuk oso garrantzitsuak zirenak, eta adibidez, alderdiek eta bereziki ezker abertzaleak asko lantzen zituztenak, ez? Estatu ereduari dagokiona, trantsizio garaiak lortu ziren akordio hoien agorpenaren ondorio izan zen maiatzak 15 mugimendua. Baina gero, lurraldetasun arazori buruz edo adibidez estatu buruari buruz eta holako eztabaidak ez ziren agertu mugimendu horietan, ez? Nazioarteko gaiei helduta Gazako erreskate taldeen arabera atzokoa izan da egunik hilgarriena duela astebete Israelen bombardeaketak hasi zirenetik. Dagoeneko 192 pertsona hil dituzte Gazan, tartean 58 haur. Israelen berriz 8 heldu eta 2 haur. Nazio Batuen Segurtasun Kontseilu atzo bildu zen, baina ezen gauza izan adierazpen bateratu bat plazaratzeko, Ameriketako Estatu Batuek galarazi baitzuten akordioa edonola ere, NBE-ko idazkari nagusi Antonio Guterresek ohartarazi du gatazkak eskualde osoa eraman dezakela, geldi ezinezko larrialdira, eta indarkeria berehala gelditzeko eskatu du. Gauzak horrela, larun batean Palestinaren aurkako Nakbaren 73. urte hurrenean eta Israelen erasoen gogorakadak sortutako larritasuna salatzeko 100 lagun Hego Euskal Herriko plazetara atera ziren Israel egiten ari den sarraskia salatzeko. 1948an Israelgo estatua deklaratu zenean, Palestinako 500 herri baino gehiago suntsitu zituzten, mapatik desagerrarazita 800.000 pertsona baino gehiago kanporatu zituzten orduan. Gaur 5 milioi palestinar baino gehiago bizi dira erbestean. Bestaldetik Txileko hauteskundeetan emaitza onak lortu dituzte ezkerreko alderdiek, baina Txileko batzorde konstituziogilea osatzeko bozetan hautagai independenteek izan dute nagusitasuna Oihan Larrañaga. Independenteek eta ezkerreko alderdiek gidatuko dute aldaketa Txilen konstituzio berria idazteko ardura izango duen konbentzioko kideak hautatu dituzte asteburuan, bozen 186 zenbatuta, alderdirik gabe aurkeztu diren hautagai independenteak izango dira, konbentzioko 155 kideetatik 58. Ezkerreko oposizioa ordezkatzen duten bi zerrenda nagusiek 52 ordezkari lortu dituzte, 27 apruebo dignidad izenekoak, eta 25 lista del apruebok. Eskuina zerrenda bateratu bakarrarekin aurkeztu da, eta 28 ordezkari bakarrik eskuratu ditu. Hala, alderdi tradizionalei bizkarra eman diete txiletarrek, emaitzak jakin berritan, herritarrek gobernuari eta alderdi politiko tradizionalei mezu argi bat bidali nahi izan dietela adierazi du Sebastián Piñera, presidenteak. La ciudadanía nos ha enviado un claro y fuerte mensaje. No estamos sintonizando adecuadamente con las demandas y con los anhelos de la ciudadanía. Orain generoaren araberako zuzenketa bat egingo da ordezkarien artean, emakumeen eta gizonezkoen kopurua parekidea izan dadin. Asteburuan hautatutako ez gain, herri indigenen izenean beste 17 ordezkarik hartuko dute parte
Konbentzioan horietako bat izango da justu Francisca Linconao, buruzagi Maputxean. 1980an Pinocheten diktadurapean onartutako konstituzioa bertan behera utzi eta garai berri bati hasiera emateko aukera izango du konbentzioak. Edozein arau onartzeko ezinbestekoa izango da kideen bi herenen babesa. Independenteetako askok babesten dituzten neurriak eta ezkerreko alderdienak kontutan izan da, diktadurapean hasitako esperimentu neoliberalari amaiera eman diezaioke behin betiko Txilek. LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna dugu gaurkoa eta oraindik ere beharrezkoa da gure gizartean indarrean dauden diskriminazioen aurkako borrokak sendotzea. Udan Arbeok landu du gaia minutu batean. Eta kiroletan argi ilunak utzi ditu Espainiako Ligako azken aurreko jardunaldiak, bi euskal talde zebiltzan lehen mailan jarraitzeko lehian eta jada biek dakite ziur zein izango den euren etorkizuna. Eibarrek bigarren mailan jokatuko du datorren urtean eta Alavesek lehen mailan. Eibar bigarren mailara jaitsi da 7 urteren ostean. Asteburuan Mestaian Valentziaren aurka 4-1 galduta lehen mailan geratzeko aukerari gabe geratu zen. Klubak Twitter bidez zabaldutako komunikatu batean bizitzen ari ziren ametsetik esnatzea bezalakoa izan dela esan dute, eta itzuliko direla baieztatu. Beraldetik Mendilibar teknikariak zaletuei taldearekin egoteko eskatu dira. Taldiaz egoteko, taldiek alegin ikingo da bezala barrido olako urte honak etxeko eta haurek egoten bade errezago izango dela. Txamponaren bestaldean Babasorroek sekulako lasaitu hartu zuten atzo, Granadari etxean 4-2 irabazita. Horri esker lehen mailari eutxiko diote eta matematikoki bigarren mailara jaiztetik libratu ziren. Beraz, lasaiago jokatu dezakete geratzen den azken jardunaldia. Bueltan da, kantuaren bideokliparekin emango diogu bukaera gaurko albistegiari bulego talde azkoitiarraren abestia gustatuko zaizuelakoan, beraz, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gorrutzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Itzuli dira, udaberriko argizpiak, Loiolako zeru gorriak, erdiban aidatziko ditugun historiak, ikutarak ezka guztiak, alperrik dira resiak, egoak ditugun ontzat, eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin, eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Gigandean ezin dut, imagigatzen. Zatoz Euskal